segidan, basai honetako azkeneko taldekideak ezagutuko ditugu. Hemendikat taldearen eskutitza bestiarekin datoz, eta ondorengoak ere alea.eus/kantari webgunean dagoen bideotik ikasi dute koreografia. Entxegu egin genuenean, entxegu orokorra egin genuenean oso urduri etorri ziren, baina espero dugu gaurkoan urduritasun horiek etxean utzita etorriko zirela. Txalo zafarra da bat eurentzat! Apakarria! Txapeldunak! Txapeldunak, jo. Izen horrekin, ja, Hau kazue, ia dena eginda. Bueno, ikusi duzu ez edo tore etorri diren. Txapela, kamiseta hoiekin. Aizue, oso profesionalak, Edo ze, bai, ez da? Bai. Asko ensaiatu duzu, Bai. Zen bat, aber? Asko. Asko, ez? Urte bat, ez? Egon zaete urte bete, ez da? Gutxe gora, bera? Piska gutxeago edo? Eso. Urte bete, oso ondo. Primera. Bai, hoxe, bikain entxeatu dutela ikusten da.